Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa Telebistara. Egun ez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur ekainak bat dugu, ostegune, eta gaurko lehenengo elkarrizketatua KAEKako kideak izanen ditugu, irakasle eta ikasleek uda honetako barnetegi eskaintzaren inguruan hitz eginen digute. Ikasle moduan Alvaro Txabarrias izanen dugu eta irakaslea Erkuden Aristu. Eta bigarren elkarrizketan gaurkoan Navarraldeko lagunak etorriko zaizkigu, Beñi Agirrerekin, Navarraldeko kidearekin, Nafarroako banderaren inguruan hitz eginen dugu asteburu honetako manifestazioa dela eta. Bukatzeko zaratak tartean ostegunero bezala, saretik izanen dugu. Orain egunero egiten dugun moduan, Aitziber Iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko egunak utzizkigun albisteak. Gaurko titularrekin hasteko, Nafarroako Parlamentuak euskararen legea aldatzea onartu du. Ondorioz, 44 udalerri eremu ez euskaldunetik mistora pasatuko dira eta zizurtzen da eremu mistotik ateratzeko UPNek egindako eskara bertan bera utzi dute. Bertzalde Altsasuko auzia Nafarroan ikertu beharko litzatekeela nabarmendu dute agiri batean Hego Euskal Herriko 83 udaletako alkateek. Eta aurrera jarraitu albisteekin, Uxue Barkos Nafarroako lehendakaria epaituko dute, Iruñako zinegotzi zela kobratutako dietak direla eta Madrilen zela, Iruñeko udalaren dietak kobratzea leporatzen dio Justitia et Veritas elkarteak, Espainiako kontu auzitegian ari dira auzia ikertzen. Ultzamako biometanizazio instalazioaren kudeak eta ikertuko duen batzorderen presidente izendatu dute Maiorga Ramirez eta Nafarroako gobernuak 3.000.000 euro inguru bideratuko ditu Donezterreko osasun zentro berria eraikitzeko. Nafarroako gobernuarekin jarraituz udako baso zuten aurkako kanpainaren hasiera aurreratu du. Eta Iruñako udalak San Ferminen inguruan hausnarketa egiteko programa bat antolatu du, erakusketa hitzaldi, zinema, lantegi eta bisita gidatu, musika eta dantzarekin. Eta albisteekin bukatzeko euskal folklorearen txanda izango da gaur kantu eta hitzazikloaren barruan Antzina taldearen eskutik. Eskerrik asko Aitziber Iturri, egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Diario Navarra egunkariko lerroburuak hauxe dio, Barkosek epaiketan esan du oporretan eta asteburuetan elkartzen zela bere taldekoekin. Kontu auzitegiak hilabete honetan aterako du ebazpena eta akusazioak dio ez duela ez froga ez talekukorik aurkeztu. Gaurko argazkiko protagonistak Nafarroako banderaren defentsaren manifestazioko ordezkariak dira, Nafarroako banderaren defentsan, larun bateko martxan sinboloen legea berriz ezartzea eskatuko dute argazkian, prentsaurrekoaren irudia daukagu. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, UPN, PSN eta PP-ren iritziaren aurka, 44 udalerri Nafarroan, eremu mistoan sartuko dira. Bukatzeko atentatu batean 80 pertsona hil dira Kabulen. Diario Notizia segunkariari dagokionez, lerroburu nagusian hauxe, dieten epaiketak agerian utzi ditu Barkosen aurkako akusazio faltsuak. 40 minututan amaitu zen, irregulartasunik egon etzela baieztatu eginda. Gaurko argazkiko protagonistak, esklerosia duten gaixoak dira, harresiak suntxituz, honelaxe dio izenburuak, babes gehiago eskatzen dute esklerosia duten gaixoek, eta atzo Gazteluko plazan harresi hori botatzeko agerraldia egin zuten. Beste bi albiste gehiago, ekainaren 3ko deitzaileek babes ultrak ezkutatu dituzte, eta bukatzeko Volkswagen Nafarroa polo berriaren lantegi liderra da. Gara egunkariarekin aurrera eginen dugu.
Lerroburu nagusian gaurkoan presoen urruntzak 113 adin txikikoen bizitzan eragiten du. 9 kasutan gainera bi gurasoak kartzelan daude. Bestalde, gaurko argazkiko protagonista ez behar bat dugu, bi langile hil ziren goiz batean atzo, Urretxu eta Murgan goiz lazgarria izan zuten. Bukatzeko, Kabulen 80 hildako eta 463 zauritu eragin ditu atentatu latzenak. Berri egunkariari dagokionez, Lerroburu nagusian DSB-a berritu eta etxea parte hartzen dutenei barkatu urritu nahi die Jaurlaritzak diru sarrerak bermatzeko errentaren erreforma. Aurkeztu du enplegu sailburuak adingabeak dituzten familiei igo nahi die laguntza. Eta bestalde gaurko argazkiko protagonistak Maierga Ramirez eta Peio Urizar ditugu, ñabardura glisatzeko ordua bi hautagaien artean erabaki beharko du EAk, Urizarrena edo Ramirezena, eta hortxe ditugu bien aurpegiak. Bukatzeko beste albiste bat nabarmenduko dugu, Altsasuko auzia Iruñean epaitzea galdegin dute 4 hiriburuetako alkateek. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunengana. Hiru albiste nabarmentzekoak, batetik Nafarroako banderaren aldeko manifestazioa goiz bukatuko da Real Madrilen finala ikusteko eta promozionatzen duen bideoa ere ikusi dezakegu. Oholezol gaur hasiko dira Sanferminetako hesia muntatzen eta bukatzeko Altsasuko auzipetuekiko elkartasuna eta babesa komunikabideetako profesionalen aldetik eta bideo bat ere ikusi dezakegu. Ekainak bat dugu gaurkoan, ostegune ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñerekin hasteko, udalak Sanferminen inguruan hausnarketa egiteko programa bat antolatu du, erakusketa hitzaldi zinema lantegi, bisita gidatu, musika eta dantzarekin. Kontu gehia Iruñaldean, Iruñeko udalak Iturramauzoko 3. faseko obrak bisitatu ditu, Oinezko kalean egindako aldaketak ikusi dituzte besteak beste. Eta Sanferminetako entzierroetako hesiak jartzen hasi dira dagoeneko gaur Iruñean, Santo Domingo aldapan hasiko dira eta uztailaren 6 arte muntaketa lanetan arituko dira. Bestalde, erabile eta zuzenean botatzeko edalontzia era masiboan ez erabiltzeko adierazpena onartu du Iruñeko udalak. Carlos Hirugarrena zinemetako lursailean, interesa dauka Iruñeko udalak, interes ekonomiko eta arkitektonikoen arabera aurrera eginen da ala ez. Eta Zabalgunearen etorkizunaren inguruan hausnartzeko zikloak aurrera jarraitzen du, aste honetan konferentzia bat eta mahai inguru bat izanen dira. Bestalde, mugikortasun ekimenak antolatzeko kontratu esleitu du udalak mugikortasun astea, eta bizikalea ekimenak eginen dira besteak beste. Kontu gehiago Iruñean, El Chico de la Última Fila obra izanen da gaur Gaztediaren etxean, arratsaldeko 7:30. Joan gaitezen ostegunero bezala lehenik eta behin Uharte aldera, Anaitasunaren jaietako kartel lehiaketari dagokionez, lanak aurkezteko epea uztailaren 31an bukatuko da, udaletxeko bulego orokorretan aurkeztu daitezke. Kontu gehiago Uharte aldean, ekainaren bateko osoko bilkuraren eguneko gai zerrenda argitaratu dute udal web orrialdean, arratsaldeko 8:00 ospatuko da udal bilkura. Eta udako hiri kanpaldiei dagokionez, matrikulatzeko epea maiatzaren 29tik ekainaren 9ra egin ahalko da udaleko erregistro orokorrean. Eta 2017-2018 ikasturteko sormen aisialdi eta hierrei dagokionez, izen emateko epeak ekainaren 1-15 egin ditzakezue. Eta joan gaitezen Elortzibarra aldera oraingoan, Bidezarra aldizkaria 85. alea kaleratu egin dute maiatzeko informazioarekin. Ostegunero bezala joan gaitezen lehenik eta behin parlamentua aldera, politikari desberdinekin izanen gara aste honetan
baita ere abiadura handiko trenaren inguruan hitz egiteko aste honetan. Iñaki Iriarte izanen dugu lehenik eta behin UPN alderditik, bestalde Jokin Castilla Geroa baitik eta bukatzeko David Zanaut EH Bildutik. Bai, akord gaude eta iruditzen zaigu oso albiste ona dela. Guretzat berdin da ze gobernuekin egiten den obra hau. Garrantzitsuena da Nafarroak galez dezala, 19. mendean gertatu zen moduan, galez dezala aurrerapenaren trena. Ados gaude, baina matizazioak ere egin beharko lirateke. Ados gaude, soluzio misto bat behar dugula, bai bidai argientzako eta bai merkantzientzako ere konponbidea emango digun trenbide bat. Ados gaude ere, trenbide hori Europako estandarrekin egin beharra dagoela, eta ados gaude ere, trenbide hori berria izan behar duela, da, hirugarren aria izan ordez, ba, alik eta maila handienean, eta bidearen zati ezberdinak estudioek dioten moduan berriak egin behar baldin badira eta estandar horiek betetzeko lanak egin behar baldin badira ba, bi zentzutako trenbide izatea eta kapazitatearen aldetik ere diseinua berria izatea. Ez gaude ados eta hori berriro ere esango dugu oraindik finantzaketaren formatua aurreko gobernuek ekarri zigutena dela, hau da, Nafarroak dirua aurrera zen duela eta naiz eta azken proposamen honetan urtebeteko dekalaje egon egia esan finantzak eta horren interesak Nafarroak ordainduko lituzke oraindik, beraz, puntu horretan esan behar dago geroa bai ez dagoela ados. Bueno, ba, ez gauda ados, ez? Azkenean, Espainiako gobernuak proposatzen duena da, hain zuzen ere, berriz lehen egindako hitzarmen hori ba, errepikatzea, badaude aldaketa batzuk, aldagaitekoak, baina bueno, funtsean uste dugu gauza beretsua dela. Horrun, bueno, lehen dik ere esan izan dugu mi aldiz, ez zaigu gustatzen hor planteatzen den proposamena, alternatiba, ez zaigu gustatzen kudeatzeko modua ere, ekarri ditu horrek arazo batzuk, eta orduan, bueno, orain etorri zaizkigu berriz esatera, lehen egindako gauza bera. Berritu nahi dutela eta baldintza egiten, eta bueno, guk oso garbi daukagu, ba, proiektua bera zalantzan jartzen dugulako, diseinatuta dagoen moduan, ba, ez zekuna gustatzen eta ez gaudela ados, eta beraz guk hitzarmena egiteko proposionarri, ba, ez ezkoa esaten diogu. Pues sondikoz eta guri dukoz ez dago alternatibarik. Jakin badakit, gizarte sektore batzuek zalantza handiak dituztela garapenaren aitzinean eta pentsatzen dutela alternatibak daudela, baina gure irudikoz alternatiba horiek batez ere aintzat hartzen dute memento honetan berehalako beharrak, baina alako azpegitura baten aitzinean presente izan beharko genuke ez oraiko beharrak, baizik eta hemendik hamarkada batzutara izanen ditugunak. Ikertzen jarraitu beharko dugu eta ikusita Geroa Baik ere finantzaketaren puntu horretan zalantzak dituela, zalantzak izan ditzazkegu ere proiektu osoaren betetzea 2023-ko izango den edo ez den ote izango, jakina da orain egindako proposamenak bakarrik Castejón eta Iruñarriko trenbide zatia bakarrik kontenplatzen duela, beraz jakin arte eta aurretik baditugu ere prezedenteak nola hitza ematen ziguten, ba, 2018-19-ko egongo zen trenbidearen eta ez dago planifikazioarik ez zegoelako, beraz proposamenen barruan egongo litzateke hasiera asteko eta behin euskal hirigreko horrekin lotura nolakoa izango den eta finko agertzea, bai eta trenbide osorako finantzaketa eta hitzarmen hori nolakoa izango den jakitea. Bai, bueno, guk uste duguna eta iruditzen zaiguna da, asteko gai honek behar duela eztabaida sozial irekita handi bat, alegia oso azpiegitura handi eta planteatzen ari dena, proposatzen ari dena, eta uste dugu hortaz hitz egin behar dela. Hori asteko, orduan kudeatzeko modua berare uste dut aldatu beharko litzatekeela, ireki beharko litzatekeela, hemen parlamentoa bertan badago onartuta ba, mugikortasunen inguruan batzorde bat eratzea, esate baterako, ba, hortik hasi gintezke ere, eztabaidatzeko, baina ez modutan behar dena da ba, eztabaida sosegatu bat, azpiegitura handi honen inguruan eta edozein azpiegitura handiren inguruan, eta hor, behin eseritzen garenean hitz egitera, ba, plantatu itezke alternatiba ezberdinak. Espainiako gobernuak platzen zen diguna da lehenengo bera, plataforma berri bat egitea, azpiegitura oso handi izango izateke, oso garestia, zentzurik ez daukena gaur egun, eta guk horren horrean plantatzen duguna da, bueno, ba, gutxinez
badugula lehenik ere ibilbide bat, horren gainean ere egin dituzkela aldaketa, bueno, ba, beharrak eta bizkate horretara egokitzeko, baina beti ere baliatuta orain arte daukaguna, eta beti ere, bueno, finantziazioaz gainera hori garrantzitsua da, baina beste alderdi batzuk ere begiratuta, eta bereziki horrek izan dezakeen inpaktua ingurumenean, izan dezakeen eragina, eta bereziki errentagarritasunari begira, errentagarritasun soziala, ekonomikoa, eta dena, orduan uste dugu badadela alternatiba, badadela aukera. Hortik jo gabe beste gauzatzuk zentzuzkoagoak egiteko, eta beraz gure profesoren hori da ireki dadila eztabaida hori, Nafarroan egin dezagun eztabaida hori, eta erabaki dezagun zer den benetan Nafarrak eta Nafarrok behar duguna. Guri dikoz bai, garapen isla da, ne hor ezin duguka gaur egun garraiobideek duten garrantzia garapen ekonomirako, deslokalizazioei aitzi egiteko, enpresak erakartzeko, esportazioak ugaritzeko eta azken finean aberastasuna sortzeko. Gauzak onela uste dugu ezinbertzekoa dela obra honi ekitea. Garapen isla zalantzarik gabe, orain dela 150 urte trenbidea Nafarroarentzako garapena izan zen moduan, ba, gaur egun abiadura handiko trena, prestazio handiko trena, hobeto esateko, ba, garapenaren isla izango da ere. Kontutan izan behar dugu etorkizunerako garapenerako motorra dela, ekologia aldetik ere kontutan izan behar dugu bai errepidetako garraioa, hemengo merkataritza sustatzeko, hemengo merkataritza gaiak kanpora ateratzeko, bai eta lehen gaiak ona ekartzeko era askoz ere eraginkorragoak behar ditugula, eta gaur egun hori da Europan bogan dagoen sistema modua, ekologia aldetik ere horrela ikusten da, eta beraz ezin dugu ukatu garapenerako tresna ezinbestekoa ez, baina oso interesgarria bai badela gutxienez. Bueno, ba, gure ustez ez, esango nuke gehiago izatekotan garapenkeriaren isla edo ez, gau, garapena nola ulertzen den, ba, horren arabera. Baina garapena baldin bada, ba, gizartearen eta herritarren ongizatean aurrera pausoak ematea, eta hori guztia egitea gainera bisarra ingurumenari eta horako gauzei begiretzuta, ba, uste dugu abidera handiko trenak ez duela horreken loturarik, eta beste eredu baten isla dela, ez garapenaren, baizik eta guze, azpigitura handien eta bueno, ustez gaindituta egon beharko lukeen eredu baten isla dela, eta guk bentsatzen dugu ikusten beharrezkoa denik, eta garapena, ba, garapen soziala eta ekonomikoa eta beste erabatea ulertzen dugu, eta holako azpigiturak ez ditugu behar, defenditzen dituztelako, erantzuten diolako beste behar batzuri edo behar bada beste interes batzuri, baina ez noski herritarrek eta Nafarroaren kohesioak eta lurraldeak eta behar duen garapen ereduari. Jarraian ikus dezagun zen nolako azalpenak ematen dizkiguten aste honetan politikariek hautatutako gai librearen inguruan. Asteburuan honetan ezagutu dugu nola Nafarroako aldaketak, Nafarroak ezagutako aldaketa politikoa finkatu den. Egunkari batek egindako inkestaren ondorioz, agertu da bai gobernuak, Joseba Arkos lehendakariak, 163ko aprobazioa duela, eta jendarteak ere aldaketarren alde egin duela, bere balorazioa positiboa denean, lehendakariak berak ere gainditu egin du, nota dexente ona izan du, kontutan izanik ere aurretik entozen egoera nolakoa zen eta nolakoak ziren aurretik ere balorazioaren nota horiek. Gobernuak aurrera dihoa, aldaketak aurrera dihoa, pausua agian ez da nahi uste nahi ez hain azkarra, baina ez da eteten. Aurrera goaz, zerbitzu sozialetan aurrera goaz, akuerdo programatikoa betetzen ari gara, programa akordio horrek baditu hainbat pauso, baditu hainbat etapa eta denborak ere esaten digu noiz eta nola bete behar ditugun. Oraintxe bertan, aldaketaren bigarren urte honetan, gaudenen honetan, diru sarrerak eta baliabideak oraindik handiagoak diren honetan, ba, nire ustez bi urte gehiago eta aldaketa sakona izateko eta programa akordio horren betetzea ehunekoa izateko prest gaudela uste dugu. Bueno, ba, aurreko asteburuan hemen manifestazio bat egin zen, ESAko urtegiaren auditzea gelditu dadila eskatuz,
Eta bueno, horren inguruan ere guk gure iritzia plazaratu nahiko genuke, bueno, ezaguna da. Denik ere esan daukagu, orain dela gutxi izan ginen hemen parlamentutik esako urtegira bisita bat egiten. Eta bueno, hor planteatuta dago handitu egin behar dela, gaur egun ba, 500 hektometro inguru kubiko inguru dauzkan horrek izan beharko lituzkela ba, 1350 uste direla, eta bueno, guk ere esan izan dugu hor arrazoi asko daudela ba, hori bertan bera guzteko proiektu hori, baina bueno, horietako bat oso nabarmena eta azken aldiontan ba, oi hartzun ondina lortu dena segurtasuna da. Horren guk argi eta garbi esaten dugu, hor segurtasuna bermatuta ez dagoa mitartean, ba, neurri batzuk hartu behar direla, eta lehendabizikoa da proiektua bera gelditzea, alegia ez pentsatzea hori 1000 hektometro kubiko sartu egitezkenik, eta lehendabiziko erabaki hori hartu, eta gero ja, pues, azterketa bat egin, hori ere manifestazioen bertan eskatu da, nazioarteko aditu batzuk egindako txosten independente bat, esan dezaten, benetan segurtasuna jokoan edo arriskoan dagoen inguru horretan, eta ala baldin bada, ba, hartu egitezela neurriak, eta bereziki, ba, momentuntan, gelditu da dira horako proiektu bat orman, manifestazio hori egin zen, bertako herritarrek eta plataformak eskakizun batzuk egin dituzte, eta gu horrekin bat gatoz, eta bueno, direzen ikon nuke, ba, hoiz, ba, beste ditugula eskakizun horiek, eta esper dugula, ba, erantzun positibo bat izatean, hoiz bat, Espainiko gobernoaren aldetik asuntan eta konfederazioaren aldetik. Elkarrizketekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin AEKako irakasle eta ikasle batekin egoteko aukera izanen dugu, uda honetako barnetegi eskaintzaren inguruan hitz eginen dugu, Alvaro Txabarries eta Erkuden Aristurekin. Eta bestalde, bigarren elkarrizketari dagokionez, gaurkoan Navarraldeko kide batekin egoteko aukera izanen dugu, Beñi Barkatu Agirre etorriko zaigu gaurkoan Nafarroako banderaren inguruan hitz egitera, asteburu honetako manifestazioaren aritik tiraka aurrera eginen dugu. Eta bukatzeko zaratak tartean gaurkoan saretik izanen dugu ostegunero bezala.